Eskuinak beste lau urtez aginduko du. Beste lau urtez eskuinaren politikak gaienduko dira udalerrian. Beste legealdi bat, non enpresa pribatuaren alfombra gorria jarriko zaio, arrasakar guztiona den ondasunaz. Familia langileek pairatzen dituzten zaintasunak alde batera utziko ditu gobernu honek. Azkeneko lau urteetan egin duen bezala. Alokairu onartezinak, etxebizitza galtzeko arriskua, prekaritatea, pobrezia energetikoa, langabezia eta okerrelo desberdintasuna ez dira sortuko gobernu honen argazki literatzuetan. Baina errealitate hauek ez dira deskartuko. Zoritxarrez, okerrera egingo dute eskuineko politiken ondorioz. Baina hauen aurrean izango gara etengabe, beste eredu politiko bat atarekatzeko borroka. Pertsonak politikaren erdigunean jartzen izango gara. Familia langileen beharra. Ingurumenaren zaintza eta aldarri feministak gure oposizio ekimenaren lehentasun bilakatzen. Gobernuaren eredua, arrasakar guztionaren ondasun publikoa enpresa pribatu bezala kudeatzea izan da, gutxi batzuen mesedetan gainera. Eta datorren legean beste horrenbeste egingo du, segurazki indar eta arrokeria handiagoz. Esan bezala, gure eredu guztiz kontrajarria da, eta arrokeak sobera daude eredu berri baten alde lan egiteko. Arte, alternatiba sozialista eta feministarekituko lan egingo dugu. Eskerrik asko.